Kaixo, bide honetan hitz egingo dizuet taktika ariketak deitu diodan txostenari buruz. Txosten hau da erabili dugunak klaseetan ariketak egiteko eta bertan bai mate gaiak eta gai taktikoak agertzen zaizkigu. Umen txostenean akats batzuk daude eta dosierra edo txostena berregin dut, orduan txostena zuzenduta nahi duenak, hemen pantailan du kodigo QR hori edo komentarioetan be enlaza edo esteka bat jarri dut txostena bajatzeko. Orduan, akatsa zeintzu dira, alde batetik dago orrialde bat bikoiztuta, eta beste aldetik daude orrialdeen goikaldeko titulo batzuk gaizki jarrita. Orduan, hemen erakusten dizuet, ezkerraldean duzue, umek duten txostenaren orrialdea, eta berten agertzen zaien titulua. Gorril daudenak dira txarto daudenak. Eta eskumak aldeat dekogu dosier berria. Orduan, txosten zaharreko 10. orria da 9. berdina. 10. orrialdean daude 3 ariketa gehiago, baina aldutena gai horrekin zerikusirik, orduan 10. orrialdea kendu egin dut. Eta eskuman dituzue titulo egokiak. Txostenaren hasieran daude gai mate gaiak. Eta zer dira mate gaiak? Adibidez, erreginak xake ematen duenean beste pieza baten laguntzaz. Orduan, ditugu adibideak xake emate erreginarekin dorrak laguntzen dionean. Horrek zer esan nahi du? Xake emango duen pieza izango dela erregina. Eta aukiko duela bere dorre zuriaren laguntza. Orduan, lehengo orrialdeetan ditugu zeinbait xake emate erreginarekin, pieza desberdinek laguntzen diotena. Gero, 6. orrialdean apurtxo bat aldatzen da, eta hemen xake emate emango dugu gure peoia 8. hilarara eraman da, eta badakigu peoia 8. hilarara heltzen denean, edo azken hilarara heltzen denean, beste pieza bategatik aldatu genezakela. Hemen erabaki behar dugu ze piezagatik aldatzen dugun. Orduan, normalean, peoi hori erreginarengatik aldatzen da, baina ikusiko dugu ariketa hauetan nola beti heltzen aukera hoberena. Gero hemen dekogu beste mate gai bat, dala beko hilaran edo alboko zutabetan ematen diren xake mateak. Eta azkenik daude, hemen dago dorrarekin xake matea, eta azkenik ditugu, urtean zehar ikusi ditugun gai taktikoak erabiliz, nola eman daitezkeen xake mateak ere. Orduan, sarrera hau eta gero, joango naiz orrialdez orrialde ariketak egiten. Egongo da bideo bat orrialde bakoitzeko, bideoa ez izateko soluzeak. Eta, ariketak berrez egin nahi dituen ikasleak, hemen ditu bideoak. Venga.